Ezeguneak dira iraunkorki edo sasoi batzuetan urpean egoten diren eremuak. Planetako ekosistema aberats, berezi eta auskorrenetakoak dira. Hala ere, historikoki bazterrekotzat hartuak izan dira. Bai eta osasungaitzak ere, eta hori dela eta guneok drainatzeko ohitura egonda, bai nekazaritzarako, bai gure herri eta hiriak haztea ahalbidetzeko. Ezeguneek garrantzi handiko unitate funtzionalak dira, bertan gertatzen diren prozesu hidrologiko eta ekologikoengatik. Munduko ekosistemarik emankorrenak dira, gure aniztasunaren zati handi bat hartzen dute, eta ingurumenaren ikuspuntutik zerbitzu handia ematen digute. Ura iragazi, uholdeen ondorioak murriztu, lurpeko urak kargatu, klima aldaketa arindu, gai organikoa sortu, sare trofikoak mantendu edota elikagaiak birziklatzeko prozesuetan ere paper garrantzitsua dute ezeguneek. Eta horrek guztiak ondorio zuzenak ditu edateko uraren horniduran eta oro har uraren kalitatean. Hori guztia dela eta Euskadi barnealdeko ezegune nagusiak babestuta daude Natura 2000 sarearen bitartez. Natura gune babestuen Europako sare ekologiko handiena da Natura 2000. Babestutako ezegunearen adibide ona dira Laguardiako Urmaelak, Arabako Errioxa, Salburuko ezeguneak, Vitoria-Gasteiz hirian integratuta daudenak, Arreo Kaizedo Jusoko Aintzira, Arañako Diapiroan, jatorri naturalekoak guztiak, edota Bizkaia eta Arabartean dagoen Zadorra urtegia, jatorri artifizialekoa izan arren, balio ekologiko handia duena eta edateko uraren iturri nagusia dena euskal populazioaren zati handi batentzat. Aipatutako lau ezeguneak Ramsar hitzarmenean ere sartuta daude. Nazioarteko garrantzia duten ezeguneak biltzen ditu Ramsarrek. Ekosistema eze horietan, aldi batez zein iraunkorki egon urpean, bertako baldintzetara egokitutako flora eta fauna espezieak bizi dira. Eltxo pupua harrapatzen duen sorgin orratz larbau bezalako ornogabeak, kizkalua eta beste arrain espezie batzuk, zingira mirotza edo lertxungorria bezalako hegaztiak, igaraba eta Europako bisoia bezalako ugaztunak, San Antonio igelau bezalako narrasti eta anfibioak, ezeguneetako urmasak behar dituzte guztiek beren ziklo biologikoa osatzeko. Bestalde, ibai, zingira eta aintzira landareak hazteko leku aproposa dira guneotako bazterrak. Altzak, makalak edota lizarrak egoten dira, lirioekin, leskadiekin edo landare alofiloekin nahastuta, eta bizitzaz betetako espazio paregabeak sortzen dituzte. Gainera, ezeguneek kokapen estrategikoa izaten dute. Hegazti ugari joaten dira bertara, aterpe eta elikadura bila, migrazio eta negu pasan zehar. Moko zabala, desagertzeko arriskuan dauden eta oso urriak diren beste espezie batzuk, txoriz zezena edo benarriz arrunta dira ezegunetako ohiko bisitarietako batzuk. Beste espezie batzuentzat, kumeak hazteko toki aproposa dira guneok. Espezie sedentario ez gain, beste batzuek 100 edo 1000 kilometro egin ditzakete. Eta Euskadi barrualdeko ezeguneak hautatu kumeak izateko. Beraz, eremu horiek egoera onean mantentzea eta babestea funtsezkoa da bertan bizi diren espezie guztientzat. Zorionez, ezegunek gizartearentzat duten garrantziaren gaineko hautematea asko aldatu da azken hamarkadetan, eta babes maila desberdinak dituztenez, Natura 2000 sarea edo Ramsar hitzarmena kasu, kontserbazio eta zaintza egoera hobea dute ur ekosistema horiek. Gaur egun, gerota gehiago dira ezeguneetara doazenak aisia naturan gozatzera, hain aberatsak diren eta bizitza zain beteta dauden ekosistema horien parte sentitzera. Interes bereziko eremuak dira ezeguneak, bai natura ingurunea kontserbatzeko, bai gizarteari eskaintzen dizkion ondasun eta zerbitzuengatik, bai klima aldaketaren aurkako borrokan duten paperagatik. Espazio horien zati handi bat Natura 2000 sarean egonda, guneok kontserbatzeko ahalegin handiak eginda,
eta bertako funtzionamendua hobetzen lagunduta, gure ongizatea bermatzen eta gure bizitza kalitatea hobetzen ariko gara.